Euskal Herria Bilduren helburu estrategikoa da subirautza eskuratzea hobeto bizitzeko. Eta bide horretan ezinbestekoa da ekonomikoki ere burujabetza lortzia. San dezakegu, azken finean, subirautza ekonomikori gabe ezinezkoa dela independentzia garatu alizatea. Eta egun indarrean dagoen eredu sozioekonomiko hau, neoliberalismoan oinarritutakoa da, eta ez du subirautzarik ekartzen. Aitzitik, dependentzia gehiago ekartzen du. Merkatuekiko eta finantza elitekiko gero eta dependentzia gehiago. Lehen, bagenekien indarrean dagoen eredua erabat injustua zela, aberastuak gero eta aberastuago bilakatzen dituelako eta pobretutakoak gero eta pobretuago. Diseinatuta horrela dago gerta dadin. Baina azkeneko urtean pairatu dugun krisi sozioekonomikonek beste gauza bat ere nabarmendu du. Neoliberalismoak ez duela balio, porrot egin duela, eta miseria, herritarren eta herrien arteko desoreka, eta aldaketa klimatikoa bakarrik erakartzen duela. Testuinguru honetan, Gipuzkoak eta Gipuzkoako herritarrek ere alternatiba ekonomikoak behar ditugu guztiok. Egia da, Gipuzkoa dela langabezia tasa txikiena duen lurraldea, eta lau urte hauetan enplegua sortu duela Ego Euskal Herrian eta Euskal Herriko lurralde bakarra izan dela gaina enplegua sortzen. Egia da, Oñati eta Arrasate bezalako herriak eredugarriak direla. Eta pasaden astean ateratuko informazioen arabera, Atlas Cesik ekateatakoan, egia da, Gipuzkoa dela krisiari hobekien aurre egin dion herrialdea. Hori dena egia da, baina oraindik 46.000 langabetu daudela Gipuzkoan ere egia da. Eta ehunka milaka direla lan egiten nahiko baldintza kaskarretan eta zailetan dabiltzenak. Eta denek, hoie guztiek, alternatiba bat behar dute. Euskal Herria Bilduk lau urte hauetan beste eredu ekonomiko justuago hori eraikitze bidean lehenengo pausuak eman ditu. Baina larrialdi ekonomiko eta sozial honetan, lehentasuna lau urte hauetan krisiaren ondorioei aurre egitea izan dugu. Naiz eta larrialdi ekonomiko egoera batean gobernatu behar izan den, Gipuzkoa murrizketarik gabeko lurralde bakanetakoa da. Estatu mailako estaldura sozial handiena dutena gainea gipuzkoarrak ditugu. Horrekin batera, beste ereduaren eraikuntzan aurrera pauso handiak eman ditugu, eta lan hau egiten lau ildo nagusitan kokatu gara. Lehenik, enpresa txiki eta ertainak politika publikoen protagonista bihurtu ditugu. Euskal Herria Bilduk tokiko garapena hartu du oinarri, eraikinak goitik behera baino beti gora egin behar baititugu. Izan ere, Gipuzkoako enpresen 80%-a txiki edo ertainak dira, eta esan behar da hamarkada luzetan baztertuak egon direla hauek guztiak. Gogoratu ezagun bestela, Aldundira iritsi ginenean 2011 urtean, enpresa handiak zirela berrikuntzarako eta nazioarteratzerako dirulaguntza guztiak eramaten zituztenak. Datu bat emateagatik, 2011 Aldundira sartzen geanean, sartu aurretikan ikusi gendun 289 enpresek bakarrik jaso zituztela laguntzak. Lau urte beranduago, 2014 urtean berriz, 741 enpresek jaso dituzte. Alegia, 146% gora egin dute laguntza jaso dituzten enpresen kopuruek. Bistakoa da legintzaldi honetan programa gehiago jarri ditugula martxan eta enpresa gehiagok etekina jaso ahal izan dutela. Zentzu horretan ere eskualdeko garapen agentziak diru laguntzak banatzeko tresna huts izan beharrean eskualde eta herrietako garapen ekonomikoa dinamizatzen jarri ditugu. Horretarako sortu baitzien eta horretarako behar baitute izan eskualdetako garapen agentzia hauek. Bigarrenik, isteko arriskuan dauden enpresak salbatzeko txoke planak sustatu ditugu. Eskualdetan edo sektorean duten eraginagatik lanpostu kopurua dela eta bertako fakturazioa, eskualde edo sektoreko motorra dielako eta bar, arriskuan egon daitezken enpresekiko txoke planak martxan jartzen lehentasunezkoa izan dugu. Erortzen edo gaizki saltzen utzi aurretik anoski. Bergarako kandirekin egin bezala, sektore berri eta errentagarriagoetara eramateko instituzioen eskuartzea funtsezkoa baita eta horretan aritu gara Gipuzkoan Foru Aldunditik. Hirugarren hanka sektore publikoa indartzea izan dugu.
Arlonetan, Gipuzkoa da zerbitzu sozialetan lanpostu gehien sortu duen herrialdea. Laurte hauetan gutxienez 2.500 lanpostu sortu dira Gipuzkoan. 2011-arekin alderatuz geho, 20% egin dugu gora beraz. Eta laugarrena, lanean dauden lanbaldintzak, launean dauden lanbaldintzak, hobetzeko lan ere egin dugu. Adibidez, zaharregoitzen ia 5.000 langileren ondoan aritu gara, gehienak emakumea gainea, beraien lanbaldintzak hobetzeko eta Rajoyren lan erreforma ez ezartzeko aurrera eramateko borrokan. Eta deskargako obretako langileen lanbaldintzak hobetzeko klausulak ere azpimerratu behar ditugu noski. Bitarte honetan, lanari eutsi diogun bitartean beste batzuk, EAJak, PPek eta PSek, betiko errezetekin jarraitu dute. Ez dute inongo alternatibarik eskaintzen Gipuzkoarako. Izan ere, aurreko hamarkadetan diputaziotik egindako politika ekonomikoa, porlanean, azpikontratazioetan, enpresa txikien abandonuan eta paradiso fiskal bat eraikitzen oinarritzen aritu baita. Ebrotik bera eta ebrotik gora eredu horrek krisia besterik ez dakar, eta beste krisi asko eragintzen jarraituko du baldin eta eredu hori alboratzen ez dugun. Hortaz, 21. mendeko Euskal Herriaren eta Gipuzkoaren ehun sozial eta produktibo alternatibo bat eraikitzea da lehentasunezkoa Euskal Herria Bildurentzat. Porque a fin de cuentas el modelo económico que el PNV con el apoyo del Partido Popular y el PSE promovió durante 30 años al frente de la Diputación Foral de Gipuzkoa se basaba en el hormigón, en las subcontratas que precarizan el trabajo, en el abandono de la pequeña empresa y en hacer de Gipuzkoa un paraíso fiscal. Y este modelo, más tarde o más temprano, genera crisis, tanto al sur del Ebro como al norte del mismo. Eta esan bezala, Euskal Herria Bilduk, la urte hauetan zehar, beste eredu bati, beste eredu bat, garatzeko lanari eutsi dio, eta oraintxe bertan Xabierrek azalduko dizue, datozen lau urtetan urrengo legegintzaldirako abian jarraitzen mantenduko ditugun hildo eta proposamenak. Hala da, bai, batzuk hondamendi ekonomikoa mila aldiz iragarriaren, Gipuzkoa gaur egun ekonomikoki indartsu dago. Orain lau urte baino gehiago eta inguruko lurraldeak baino indartsuago. Triste egongo dira beraz, eredu neoliberalari alternatiba ez zegoela iragartzen zutenak. Krisia eragin duen ereduarekin konformatu behar genuela ziotenak. Eta EH Bilduk gobernatzen ez zekiela ziotenak. Errealitateak eta datuek baieztatu dute alternatiba justuago bat badagoela. Eta krisitik ateratzeko bidea ez dela krisia eragin zuen eredu berdinean jarraitzea. EH Bilduk gauzak beste era batean egin daitezkeela frogatu du. Baita sustapen ekonomikoan arloan ere. EH Bilduk sustatzen duen eredu ekonomikoak bost zutabe ditu. Krisiaren ondorioi aurre egitea, langileen bizi baldintzak hobetzea, ehun industrialaren hobekuntza, zerbitzu publikoa indartzea, eta berrikuntza eta enplegu berdea. Xehetu ditzagun banaka. Krisiaren ondorioi aurre egitea. EH Bilduarentzat langabeziari aurre egitea da lehentasuna. Gipuzkoak alternatiba ekonomikoa behar du batez ere langabetu guzti horientzat. Eredu zarrarekin jarraituta, langabetu guzti hauek ez dute aterabiderik izango. Baztertuak izango dira lehiakortasunaren izenean. Eta hori, ekiditeko besteak beste, adineko langabetuak berriro laneratzeko plana proposatzen dugu. 50 urtetik gorako langabetuek arazo larriak dituzte lan merkatura bueltatzeko. Merkatu pribatuek baztertzen dituzten kolektiboak ezin ditugu alde batera utzi. Erakunde publikoen ardura baita, Gipuzkoar guztion ongizatea bermatzea. Pertsona hauek babes publikoa behar dute, eta horretarako aldi luzeko langabetuentzako babestutako lan merkatua sortu nahi dugu. Bigarrenik, Gipuzkoako langileen lan baldintzak blindatzea eta hobetzea funtsezkoa da. Gipuzkoako datu ekonomikoak
gure inguruko onenak badira, batez ere langileen meritua da. Baina azken urteotan, langile pobreen fenomenoa, working poor deitutakoa, haunditu eginda. Gipuzkoan, 19.342 pertsonak, hau da, langileen 107, lanpostu bat izan arren, ez dute pobrezia muga gainditzen. Gure aldetik, langile publikoen soldatak hobetzeaz gain, aldundiaren kargu dauden azpikontratetan lan egiten duten 6.000 langileen lan baldintzak babestuko ditugu. Legegintzaldi honetan, adinekoen egoitzetan lan egiten duten emakumeen gatazkan egin dugun bezala. Soldata hobetuz eta Espainiako lan erreforma bortitzari aurre eginez. Hirugarrenik, gizarte zerbitzuetan inbertitzea. Inbertitzea diot. Gizarte zerbitzuetara bideratzen da aldundiaren aurrekontuaren erdia. 12.500 pertsona baino gehiagok egiten dute lan, udal eta foru gizarte zerbitzuen sare publiko eta kontzertatuan Gipuzkoan. Eta gure lurraldearen ongizatea hobetzen jarraitzen dugun bitartean, aukera handiak daude, gizarte zerbitzuetara lotutako enpleguak sortzeko. Azpiegituretan baino, pertsonetan inbertitzeko garaia da. Eta arlo honetan, horrek enplegu sorkuntzan izan dezake isla. Gizarte politikako departamentuak, Gipuzkoako gizarte zerbitzuetako mapa 2015-2017 aurkeztu du urrengo hiru urtetarako. 634 plaza berri eta 741 lanpostu sortzeko plana da. 2017an baina gizarte beharrek gora egiten jarraituko dute. Gehikuntza horren arrazoien artean, biztanleen zahartze orokorra, desgaituen bizi itxaropena luzatzea, buruko gaixotasunen eta gizarte bazterketako eta babes gabezia indizeen eragin handiagoa eta bar. Hortaz, 2017tik aurrera indarrak bikoiztuko ditugu eta 1.500 lanpostu berri sortuko ditugu enplegu zuria sortzeko planaren bitartez. Laugarrenik, enpresa txiki eta ertainentzat aholkularitza zerbitzu publikoa eskainiko dugu. Gipuzkoan, enpresen 80% txiki edo ertainak dira. Eta esan behar da, hamarkada luzeetan erakunden aldetik ahaztuak egon direla. Horren ondorioz, gero eta tarte handiagoa dago enpresa txiki eta handien artean, eta batzuk itxi egin behar izan dute. Horren aurrean, erakunde publikoek enpresa txikien aldeko neurri berriak hartu behar dituzte. Eta gaur egun, eskualdeetako garapen agentziek eta bestelako eragilek, bakoitzak bere aldetik ematen dituzten zerbitzuei zentzu orokorragoa eman behar diogu. Besteak beste, nazioarteratzeko, berrikuntzarako, ingurumena zaintzeko eta ingineritza zerbitzuak eskaintzeko. Zerbitzua doakoa izango da. Gipuzkoako 100 produktiboari begirako, adimen ekonomikorako zerbitzu publiko bati buruz ari gara. Eta azkenik, berrikuntzan gehiago inbertitzea proposatzen dugu. Gipuzkoako ekonomiaren etorkizunerako berme bezala. Eta zentzu honetan, ingurugiroaren errespetuan eta aldaketa klimatikoaren aurkako borrokatik sortutako industri eredu berriak, sekulako aukerak ematen ditu lanpostu duinak sortzeko. Aquellos que decían que con EH Bildu la economía se iba a colapsar, deben ponerse muy tristes cada vez que leen los buenos datos económicos de Gipuzkoa. Hemos demostrado que sabemos hacer las cosas de otra manera más justa, equitativa y respetuosa con el medio ambiente. Y los datos corroboran que, además, esta nueva política económica es más efectiva. No es de recibo que ahora el PNV, el PSOE y el PP
quieran meter la marcha atrás para volver al mismo modelo que generó la crisis. Nuestro modelo económico, en primer lugar, busca atajar las consecuencias de la crisis. Para los próximos 4 años, vamos a centrar nuestra atención en crear un mercado tutelado para los parados mayores de 50 años. Y vamos a seguir con los planes de choque para salvar las empresas estratégicas en grave crisis. Pero el principal reto es seguir construyendo un nuevo modelo más justo, equilibrado y respetuoso con el medio ambiente. Y para ello proponemos las siguientes medidas. Un servicio público de atención a la pequeña y mediana empresa, que son el verdadero motor de la economía guipuzcoana. Seguir invirtiendo, invirtiendo en servicios sociales, también como una fórmula para generar actividad económica. Por lo menos serán 1.500 nuevos puestos de trabajo los que crearemos en los próximos años. Y además proponemos dirigir la inversión en I+D hacia la economía verde, porque la lucha contra el cambio climático va a ser una gran fuente de actividad económica y empleo durante los próximos años. Laburbilduz, azkenaldian asko hitz egiten ari da adimen ekonomikoari buruz. Eta EH Bildutik argi daukaguna da ekonomian benetan inteligentea dena kooperatzea dela. Interes berdinak dituzten enpresen artean kooperatzea. Eskualdeen artean kooperatzea. Langileen artean kooperatzea. Eta erakundeen artean kooperatzea dira Gipuzkoako ekonomiaren etorkizunerako gakoak. Eta norabide horretan, aurrera pauso haundiak eman ditugu Gipuzkoan azken legealdian. Beste batzuek ordea, ibilitakoa atzera bota nahi dute. Martxatrasa sartu eta betiko eredu ekonomikora itzultzea nahi dute. Porlanera, enpresa handien privilegioen eta paradisu fiskalen garaietara. Eta neurri horiekin ezin da irterarik aurkitu krisiaren errotondan. Lehen, bagenekien, sistema neoliberala injustoa zela. Orain, badakigu, ez duela balio eta pobrezia eragiten duela. EH Bildutik ordea, Gipuzkoar guztiok garaile bihurtzeko eredu ekonomikoa eraikitzen ari gara. Eta hor, denok gara protagonista. Bai langileak, bai enpresariak, bai eragileak eta bai erakundeak.